Larun batean, sarek deituta Bilboko kaleak bete zituen manifestazioa, Eliza Katolikoaren baitan ezagutu ditugun sexu abusu kasuak eta Patxi Lopezen hautagaitza aztertuko ditugu segidan. Eta gaurkoan ere indarkeria sexista hitz egin behar dugu. Izan ere, honen adierazpide bortitzenaren lekuko izan gara eta horrek beti ematen digu zer pentsatua. Hoiek izango dira gaurko hizpideak eta esatea libre. Esan bezala, badugu zer eztabaidatu, badugu zer analizatu, eta horretarako gurera gonbidatu ditugu gaurkoan Eskutz Rodriguez, ongi etorri. Gabon, eskerrik asko. Iñaki Zarraoa, mi esker gurean izateagatik. Gabon. Eta Niko Moreno, mi esker zuri ere. Gabon, eskerrik asko. Indarkeria sexistaren adierazpide bortitzenak ikusten ari gara azken egunotan. Izan ere, larrialdi zerbitzuak 58 urteko emakume burlatar baten hilotzaren bila aritu ziren atzo, eta gaur ezin izan dute bilaketa lanekin segitu, ibaiaren urremaria handiegia zelako, baina bihar lanekin segitu beharko dute. Izan ere, larun batean imaztea ito eta Ultzama ibaira jaurti zuela. Aitortu zuen atzo gizonezko batek poliziari, eta gaur gizon bera espetxeratzeko agindua eman du epaileak. Hilketa hau baieztatzen bada, Blanca Ester Marques, 2017an Euskal Herrian erailduten bigarren emakumea izango litzateke. Emakumeen mundu martxak mobilizazioak deitu ditu bihar arratsalderako, eta, esan bezala, bi astean bigarren biktima izango litzateke. Izan ere, lehengo astean bertan, gizon bat espetxeratu zuten Portugaleten, 83 urteko ama hiltzea leporatu ziotelako. Eta kasu horrekin batera iaia, jakin dugu Sara Majarenas euskal presoaren 2 urteko alabak larri segitzen duela, baina egonkor. Atzo jakin genuenez, haren aita, Majarenasen bikotekide ohia aurra hiltzen saiatu zen, harekin egoteko asteburuko baimen bat baliatuta. Hau ere espetxeratu egin dute, eta eraso honen aurrean irakurketa bikoitza egin dute hainbat eragilek. Tartean Euskal Herriko emakumeen mundu martxak. Batetik indarkeria sexista salatu dute, nola ez, kasu honetan haurren kontrakoa. Gogora dezagun, iaz 7 hilketa eragin zituela indarkeria sexistak Euskal Herrian, eta hoietatik 3 emakumeen seme-alabak zirela hil zituztenak. Bestetik, espetxearen egitura patriarkala ere kritikatu du mundu martxak, eta emakumeak preso izateak zapalkuntza bikoitza eragiten diela adierazi dute. Eta azkenik euskal preso honen kasuan espetxe politika bera ere kritikatu dute. Izan ere Valentziako espetxe batean dago Majarenas, 540 kilometrotara, eta zigorraren 3 laurdenak beteak ditu. Bigarren kasu honi dagokionez, ezakit bat egiten duzuen emakumeen mundu martxak egin duen irakurketa bikoitz horrekin, Neskutz. Esan duzu, 15 egunetan 2 erail izango litzakela, baina 7 eraso egon dira Euskal Herrian mailan, 2 esan behar du, ni Durangarra nazenez, 2 Durangon izan dira, atzo bertan atxilotu abien 29 urteko gizon edo mutil bat bai Durangon, beste bat bere bikotekideari jogatik. Urtarrilaren 3an bebai Durangon adingabe bati eraso egin zuten portal batean, azkenen ikusten ari gara hau sistema heteropatriarkalen tontor muturra baino ez dela. Egia esan adierazpide bortitzenak aipatu ditut, baina arrazoi duzu. Izan dira gehiago. Emakume mundu martzan bebai hori bai esan nahi da, azkenean sistema kultural honengatik, ez da bakarrik erakundetan neurriak bakarrik izatea, azkenean eskoletan, kaleetan, zergatik edo zer eramaten du gizon bati, emakume bat, baino gehiago pentsatzeak edo zer egiten dio hori egitea gehiago dalako, hil, jo, eta hori eztabaida eta debate sakona behar du, baina ez bakarrik erakundeetan, baizik eta kaleetan, eskoletan eta arlo guztietan. Gaur arratsaldean bertan elkarretaratzea egin dute Donostian, eta galdetu nahi nizueke Sara Majarenasen alabaren auziari dagokionez, Jaurlaritzak zer egin dezakeen galdetu diote gaur goizean Josu Erkorekari,
eta hark esan du ez duela zer eginik, hemendik kanpo gertatutako egitateak direla eta tokian tokiko agintarien ardura dela. Edo nola ere, honek nolabait kontrastea egin du Eneko Goia Donostiako alkatearen jarrerarekin. Honek Espainiako espetxe erakundeari idazteko asmoa duela adierazi baitu eta eguerdian bertan elkarretaratzea egin du beste hainbat alderdi eta eragilerekin batera Donostian. Ez dakit atentzioa deitu dizuen adierazpen horrek, Eneko Goiarenak. Hombre, nik uste Eneko Goiak ondo esan duena. Azkenean nik uste agintariak benetan bere eskutan ez badago behintzat badute almena beste norbait eskatzeko eta behintzat nik uste gutxienez hori egin behar dela ezta. Zuk aipatu duzu espetxe politikak zer ikusirik izan ote duten hortan. Nik uste nik bintzako bi gauza bereiztuko nituzke. Nik uste espetxe politika ez dela egokin hori garbi dago. Garbi dago emakume hori benetan Donostin bizi izateko asmotan baldin badago eta han baldin baditu bere gurasok eta gogozitik gertu egon beharko lukela. Baina ez duzte horrek ekidituko zuela bere senar oiak egin duena. Nik uste hori aparte jarri behar dela ezta. Baina aldana dela oso egoera zaila dela, bortitza dela, da lehenengo emakume hori bere alabarekin jartzenan bizitzatea ere ez da oso egokia. Jakinda gainera bere garaian zigortu izan zala, baina bere zigorraldi gehiena bete duela eta hor egotea baikaragarri da. Hori da sistemaren kupidari gabetasun hori, eta nik uste hori salatu behar dela. Eta garbi dago momentu honetan gauzakola gertatu direla, alde batetik emakume hori egon beharko litzateke etengabe edo berak nahi duen aldiro bere ume ondoan. Nik badakit hori zer dan, gure familien izan genduen arazo txiku bat ume batekin, eta gurasoak ondoan egon da beste modu bada. Beste modu bada gurasoentzako eta umentzako ere. Eta nik uste hor naiz eta kartzelan egon, esaten dute atzo eraman zutela ikustera, baina ez da ikuste bakarrik. Atendituen behar du ume hori hor dagoen bitartean, eta hori nik uste lehenengo eskatu behar da lehenengo hori da, eta bigarrena bere askatasuna eskatu behar da. Eta hori urte bete falta zaiola, hori kalean egon beharko luke, eta lehenago hori kupidarik izan ez baduten ikuset oraingo egoeran aurrean gogorrago eskatu behar dugula horako neurri bat. Oraingo egoeraren aurrean kontu humanitarioa dela adierazi du Eneko Goiak. Bai, baina ez da humanitario. Nik kontua da, gauza guzti hauek aipatuta, nik uste dut ari garela zoritxarrez, eta zoritxarrez esan behar dut, azte 10 egun hauek paradigmatikoa diez, zer gertatzen ari den. Inoko nino zalantza baldin baduko violentzia matxista estrukturala denik, ero sistemikoa denik, nik uste dut gertatutako egun guzti hauetan nahikoa da. Batetik Portugaleteko kasua 93 urteko Andrasko bat, Burlatakoa 40 urteen bueltan, Valentziakoa urte 2 eskaz dekola, Durango eta Zornotzako kasuak neskutzek aipatutakoa neraberak dira. Gizonezkoak denok dauke bebai baldintza batzu, urteak 40 urteen bueltan, Durangokoak ere gazteak. Hau da, oso violentzia estrukturala eta oso violentzia sistemiko bat ez ari gara. Eta inok zalantza baldin baduko, desde luego nik uste dut begiratu besterik ez daula egin behar egunotan gertatutakoa. Eta gero, guk ere igual aldatu beharko gonke paradigma urtez urte ibiltzea, ez da, urteko lehenak direla, baina oin 10 egun ere beste bat pasau izan balitzea, emoten dau pagina hori pasauta zegoela, eta igual aldatu beharko gonke paradigma hori, hau etengabeko kate baten, zoritxarreko etengabeko kate baten aurrien gagoz, eta nik uste dut horrek benetan irmo eta sendo jartzeko premina eskatzen dozkula, horren aurrien hori arbuiatu, hori guztiz gure gizartetik kanpo lagatu beharreko kontua, eta gero, gero dakauz beste elemento batzu areagotu itzen dituztenak olako zailtasunak, Portugaleteko kasua, nik uste dut hori instituzioek ere nola zaintzen dien eta zaintza lagunetan ere zer ikusi handia eduki beharko lukete olako gauzak pasatzen dienien, eta nik uste Sara Majarena zen kasua paradigmatikoa da beste zentzu batean ere. Violentzia matxista jasatzeaz gain,
beste violentzia bat gehitu itxegintzako momentu honetan, ez da euskal preso guztiek momentu honetan jasatzen daben, pairatzen daben violentzia hori. Humanitario, bai, arrazoi humanitario, baina arrazoi politiko eta finean, justizia arrazoingatik egon beharko leuke Sarak bere alabarekin etxetik gertu eta beste egoera batean ziaro ezberdina, baina ez alaba bat dukulako, baizik eta preso bat dauelako. Eta nik uste dut, panorama guztia paradigmatikoa da, nik guzti honetaz pentsatzen dutenean, zaten dut, hainbat elementu dakauz, baina ez da kasualitatea, ero ez da hau gertatu dana, hau zoritxarrez gertatzen ari da eta ohikoa da. Bai, hauek dira, beti izebergaren punta deitzen diogun hori, ez da? Egoera mutur-muturrekoenak eta kontabilizatzen ditugunak, agian nahiko era absurdoan edo... Bai, niri batzutan hori pena ero, tristezia motu ez da, urtea emoten da, urtea amaitzen dela eta kontadore azero jartzen dugula. Horrek igual balio dezake estatistikantzako, baina hau estatistikatik haratago doian realitate bada, ez? Eta nik uste dut, ezin jogula esan, urteko lehena dana, hori nire ustez, eta sentitzen dut, frivolitate hutsa da. Ezin jarra urteko lehena, ero bigarrena izatea, frivolitate hutsa da, are gehiago ikusten dugu nien, astero, mota guztietako, toki guztietena, adein guztietako, eta egoera sozial guztietako gertaerak pasatzen nahi direla, bortxaketak eta violentzia sistemiko, violentzia estruktural hau. Aipatzen zenuten paradigmatikoa dela Sara Majarenasen alabaren kasua, espetxe politika, gaur egungo espetxe politika jasaten duten euskal presoen egoeraren isla ere izan daiteke bere egoera gaur egun. Eta larun batean bertan izan zen presoen eskubideen aldeko manifestazioa Bilbon. Hamaika telebistak zuzeneko saioa eskaini zuen eta aukera izan genuen senideak, larun batean protagonista nagusi izan zirenak entzuteko, beraiei hitza emateko, eta entzun ditzagun, beraiek esan zizkiguten hainbat kontu. Egon behar zara beti pentsatzen ia nola antolatuko duzun bidaiak, zoritxarrez oso luzeak izaten diren normalean bidaiak, orduan beti hasi behar gara pentsatzen, ia asteburu honetan albadugu lortu, jaieguna aprobetxatuko dugu, oporretan egingo dugu bi bidai, eta gero, antolatu behar gara, gu geu. Orduan, gu gara pertsona arruntak, emakume eta gizon arrunta, dauzkagu gure lana, gure kanpoan bebai bizitza propio bat, baina hori baino bebai gehitu behar dugula ardura hori, gure senidearen ardura. Gehien bat holan afektatzen duen arloa da bizikidetza familiarra, aitarekin erlazio normalizatu bat edukitzea, kartzelan egotea baino igual zailtzen du gehiago ainurrun egoteak eta dispersatuta egoteak. Oso gogorra, lehenbiziko bere gaztetasun guztia uzten ari dela, beste asko bezala, eta oso gogorra dela batentzat, han egotea, eta gilegi dela, kastigo honekin ja bukatu behar degula, bai berak eta bai familiarrak. Ikusirik honen personan egoeri oso latza dela, oso egun batetik bestea, eroso sorpresa jasoteko moduko egoni dakarre. Gitxienez, humanitazu ez da ez dut besteik eskatzen. Personak dile, esaten da benak, helburu, euran partikularidadi laga eta pertsonai gitxienez bentsate kontu neukitxe. Presoen senideen hitzetan entzuten genuen, ez? Beraiek jasaten duten zigor bikoitz hori aipatzen genuen bezala, Sara Majarenasi eta bere alabari gertatu zaien egoera latz honetan bereziki okertu dezakena beren egoera, baina beste askok urtetan zehar eragiten diena bai senidei, bai lagunei, entzun genituen manifestazioan eta galdetuko nizuek, zuek egon altzineten larun bateko manifestazio horretan? Ez, ni ezin nintzen joan zapatuan, baina penaz geratu nintzen, beste jende eta arrakasta ikusita, iaz joan nintzen, eta horrengoetan edo nire babesa eman naben, baina ezin izan nintzen joan. Ni nintzen joan ezin izan nolako, harremanetan jarri nintzen antolatzaiekin eta badakite zerraitik nintzen agertu. Baina erabat bat mentorren
espiritu horrekin, sarek planteatzen duen errebindikazio horrekin. Ez die danenak, eta hori planteatu behar da, sarek egiten duen manifestazio horretan gauza batzuk aldarrikatzen dute. Eta beste momentu batzutan, beste batzuk zilegizko diren beste errebindikazio batzuk egiten dire. Kalera edo zenideak edo sarek planteatzen dituzten aldarrikapenak die berdinak. Danak aldarrikatzen dituzten lehengo egunean aldarrikatu zirenak, hor badatoz, baina beste batzuk, beste gauza batzuk aldarrikatzen dituzte. Ez nahi dut, sarik antolatzen duen manifestazio hori, asko zanitzago izan beharko litzatekeela beste batzue baino. Nik uste lortzen ari direla aniztasun hori, baina oraindik falta da. Nik ikusten dut, nire inguruan, eta gainera penaz ikusten dut, azkenean eskubide horien alde egon beharko luketen hainbat eta hainbat esango nuke bere garaian borrokalarik, eta bere garaian eskubideen alde ez gauza egiten zutena momentu honetan etxean gelditzen direla. Eta nik uste horri buelta bat eman beharko zaiola, jende hori behintzat egun horretan agertu dadin. Penagarria dalako, benetan merezi duelako aldarrikapen hori, eta gainera benetan bizi nahi balin badugu, eta benetan herria aurrera atera nahi balin badugu eskubideen defensa egin beharko dugula dana dela. Baina hori esan da ere, nik uste eta hitz egin dago nire inguruko batzuekin, batzuk despistatu egiten dira. Orduan batzuk ez dakite justu manifestazio bakoitzan zer eskatzen den. Eta hori ere, nik uste dut argitu beharko litzatekeela, egia da, nik Eta honaitekela... ingurukoen artean kide jeltzale zer ari zera? Ez kide jeltzale, baina inguruko jende lagunek eta jende arrunta. Batzutan bere garaian eta eskubideen defensa egiten zutenak, eta gaur egun arrazoi asko egon ditezke tartetan, eta ez dakit, zintzu diren, arrazoi egon ditezke urtetan, gauza batzuk esan ditzen dira, eta gero ez ziren betetzen, eta pixkat jendea pixkat gainetuta litu zalako. Baina nuzet, hola izan dare, pixkat gauza izan behar degula, gogo eta on bat egiteko eta jakiteko, benetan hori eskubidea direla eta eskubide horiek defendatu behar ditugula. Itxura guztien arabera, sarek eginten duen aldarrikapen horretan, giza eskubideen konponbidean eta bakearen aldeko planteamentu horretan... Dano sartzen gara. Hori da. Dudarik ez dago. Ez lukete alderdiek arazorik izan beharko bat egiteko. Batzuk ez dute hori ikusten. Horretik gora argitu behar dela. Baina manifestazioa azkenean izan zen, giza eskubideen aldeko manifestazioa. Jenderi galetzen baldin badiozu, zertan dagoen, eta hori etxera junditezela danak, kartzelatik eta batzuk ezazten die, eta horretik argitu behar. Horretik izaten behar da eta argitu behar dela, eta zarek alegin handi egiten ari da horren alde, baina gizu hori zaila da guztiedoki guztietara iristea eta mezu behar bezala iristea. Pasan zapatuko manifestazioa azkenien, baina azkenien gizarteak azkenien ejemplo hutsa da. Gizarteak politikoek edo danadalakue, baino paso bi edo hiru edo aratago doiez, eta barneratuta daukaguia Euskal Herrian edo gehiengoko Euskal Herrian espetxeratuen eskubideak barneatu dakaguz, hori bakea eta konbibentzia eta aurrera pauso emoteko, barneatu dakaguz hori babestu behar dugula eta berme hori behar dugula. Eskubide behar dugu. Hor manifestazioen etzako izan zen, kriston ejemploa, gizarteko kriston ejemploa, batez be politikoei. Onino badabizela hor atzamarra sartzen, begietan sartzen, eta goza txiki batzuen edo horrek matizak edo lehen esan dugu zen matiz horrek, alde batera utziz, defendaditzagun giza eskubideak hori baino ez dugu eskatzen, hori baino ez da nietzako, hori baino ez da eskatzen manifestazio horretan. Sareren deialdia batez ere herritarrei zuzendua zen, baina hala ere deigarria da EH Bildu izatea atxikimendua eman zion alderdi politiko bakarra. Ez dakit zuek zuen posizioa inargi izanik manifestazioen aurrean nola bizi dezuen, EAJ eta alduguk atxikimendu hori ez eman izanen, naiz eta kide batzuk agertu ziren, adibidez Nagual ikusi genuen kasila inguruan, eragileak agurtzera gerturatu zen, komunikabidekin ere egon zen, adierazpenik egin ez bazuen ere,
baina atxikimendurik ez. Nola bizi duzue erabaki hori? Erabaki ezberdin egon die urtetan zehar. Nik manifestazio horretara behin ikusi nuen oengo EBBko buruen, uste garai hartan EBBko burua zala, eta juntzan manifestazioara, baina ze gertatu zitzaion, txistuka hartu zutela. Hala ere, handik 2 urtetara juntzan, ez alderri moduan, baina bai persona moduan. Eta nik uste oso ondo gonzala, eta oso ondo gestuta gonzala, bere ejecutibako batzuken ere ibili izan, nik uste ezker abertzaleko jenderekin nahiko sintonian ibili zirela, eta gaurten zerraitek ez duten pausorik eman, hori nik izaiteko ez dut ulertzen, baina igual kokatu behar da azkenean, ondo esplikatu behar da zerraitek batzutan bai eta zerraitek batzutan ez. Nik uste ezberdin dela zareren manifestazio horretara jutea, eta nik uste hor alderdi politiko demokratiko guztiek inizezaketela deia horretara joateko. Bigarrena, batzutan esaten dute hori nola, eta hori alderdi batzu behin baino gehiagotan entzun diet, guri artean antolatzen baldin badugu, orduan joango gara, beste batzuk antolatzen baldin badute, guk gure jendeari askatasuna emango diegu joan daitezen, eta hori politika arloan ere hori ere ulertu behar da, nahiz eta bete konpartitu ez, eta beste batzutan izan dieteke, ez, nik nire militante izaten dietaz joateko. Eta hori garai batean, olako manifestazioetan alderdi batzuk, eta besteak beste nereak, inoiz esan dugu hori, ez joatea. Orduan ikusten alderdietatik, pausua eman dala. Nahikoa, nire ustez ez, baina pausu bat eman da. Nik uste dut hor dagozela ondino inertzia batzuk, eta inertzia horiek apurtu beharra dagoela, eta hain zuzen, sareren ekimenak inertzia horiek apurtzeko ekimen bereziz eta nagusia dela, eta nik uste dut sarek bereziki esfortzu handia eta ikaragarrizko esfortzuen jau hori azaltzeko eta hori horrela izan dadin. Hau esan da, nik esan behar dut, bai, argi dauela eta lehenguneko manifestazioa nik uste dut horren adibidea dela, gehiengo zabal bat, gizarteen gehiengo zabal oso bat dauela errebindikazio horrekin bat egiten dauena, gero ondetxezke beste errebindikazio igual horren besteraino ez da aiatzen gehiengo zabal horrek, baina galdera zuzena erantzuteka niri zaila egiten zait ulertzia eta horregatik aipatu dut inertziena oraindik kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Egibarren berbak gogora etortzen zataz, zergatik bere momentuan baloratzen da oraindik sorturen inguruko manifestazio badala inolaz ere ez da hori, akaso iraganien eta jatorri hortik dator, baina momentu honetan argi dauena bai erreibindikazioa, bai planteamendu, bai antolatzaileak guztiz beste adibide bat, beste esparru konkretu egon daitezkeela, eta gero inertzia apurtzen ez badira, apurtzen ez dien bitxartien argi dagoela, horrek nuen freno bat suposatzen dau gehiengo jendearen jendartaren jende kopuru bat entzako. Eta berdin ere, suertatu zitzaidan Podemosen hainbat adierazpen eta entzuterakoan eskatzen eskubidekin bat eta baina gero igual presoek ere beste gauza batzu egin beharko zituztela eta nahazten eztabaida politikoa egon behar ez dagoen momentuan baizik eta planteamendua eta manifestazioaren planteamendua oso parametro konkretu batzuetan dagoelako eta horrek emoten dio baloria. Zentzu horretan askori deitu zigun atentzioa Inigo Errejonek manifestazioaren egunean bertan babesa eman ziola manifestazio horri eta etzen oso argi geratu zein zen mezua Podemosen gandik, bai Espainiatik, bai Euskal Herri mailan esaten genuen bezala, atxikimendurik ez zegoelako, babesa nola baitekoa bai? Bai, askotan manifestazio honek edo danalako edo denbora ezberdina dekogu, azkenean Podemosen debatea eta hori eragitea guztien diakuz, askotan edo guztauko jakuz ematen dau baino gehiagotan, eta ia da gai hau ez dugula irekien sakondu edo
edo planteatu edo eztabaidatu. Baina niri benetan harritu nagoena da, ez atxikimendurik ez egotea, azkenien giza eskubideen aldeko manifestazioa izan zalako. Eta hori badago gure programan beran, eta hori problema, gure babesa ematen dugu, giza eskubideen aldeko edozein neurriari. Hala eta guztiz be, aurten ez gaituzte inolako debekurik ipini, ona manifestaziora da joateko, eta bakotza militante guzti, militante bakotzak edo modu individual moduan joen izen leike manifestaziora. Eta errejonena, egia esan, gube gabiz kongresu baten, eta ez dakit noraino izan leiken kampaina elektorala, barne kampaina elektorala, edo ez. Hala eta guztiz be, ondo etorria, ondo ekerritako babesa manifestazio importante honetara. Nik ikusten dut zaren manifestazioa anitzazala eta azkenen talde sozial batek antolatuta. Baina egia da gero ikusi behar da manifestazio horietan ze gertatzen den. Eta nik ez dezaten lehenko ezer gertatu zanik, baina inoiz gertatu die, entzun behar ez ziren oihu batzuk entzutea. Eta orduan gauza horien aurrean, mezu horiekin bat pasatuz eta badakizula hori botako dutela, igual alderdi politiko batek esan behar dugu, ni horrekin distantzia hartuko dut, ezta? Eta hauen historia txikiagoa da, gure handia da. Gu juten ginen, eta presoak eta askatzea demokrazia hasi denean, eta berriro, eta juteari uzi genion, han gurekin batera zetozen askok eta askok hasi zirelako eta mataloz. Esaten genuen behar, nola jongo gehalako toa. Ondo dago eskubide horiek defendatzea, baina gero manifestatzen topa egiten balima ez du. Onelako mezuekin ez da, hemen ni soberan nago. Ujun ginen Donostira egunkaria itxizelako, eta alde egin behar izan gero manifestazioetik Ibarretxe egurtu zutelako. Eta nahi bale mezu beste pauso bat emango dut, eta alarenik alde nago, horrekin nik erdetatzera jotzen, baina aguantatu behar da. Nire gertatu zitaten, notxe egin zidaten, horrelako manifestazio bat martxan jartzeko. Eta antolatzea moduan agertu zen. Debekatu egin zen. Eta debekatu zenean, gertatu zen, onartzen erdutan gauza bat, eta zanien, eta moztu genuen. Bildu ginduzten toki batean, toki ezagun batean, eta antolatzaile azkain agertu zen ezkera bertzalako jendea. Eta antolatzaileetatik aparte zegoen ezkera bertzaleko jende horrek impulsatu nahi izan zigun gure komunikatu bat. Eta nik esan nira, hola ez dugu azinora. Esperientzia horiek badakit astu behar direla. Eta esperientzia horiek eskubide batzuen aurrean gainditu edo gainditzeko ahalegin egin behar dugula, eta erdegula beti pentsatu beharko berdin gertuko dela. Baina ezkera bertzalek ere ikasi behar du horretatik, eta ikasi behar du olako gauza gertatzen direnean, benetan, gizarte talde horren eskutan gauza guztia eta ez gero tartean sartu nahi izatea. Erdit esaten orain egiten ari direnik, baina dela urte batzuk nire gertatu zitzen. Hortara, esaten inertziak, iraganak egon badagoz eta, baina hainbat inertzia oraindik mantentzen dira. Nik ez dut esaten, ez dut gezurtatuko esan duzunik, sinisten dutelako. Horreitik ez dut gezurtatuko, baina nik uste dut momentu honetan, nahi baldin badugu aurre egitea, eta nik uste dut, oso plano, bigarren plano batetan mantendu izan da, ala beharrez, gainera, beste modu batez ezin da izan, ezkera bertzaleak, eta nik uste dut, txalogarria da, adibidez, sindikatuek hartu den protagonismo, eta hartu den papera, sindikatuek bat egin dute inolako arazorik gabe, manifestazio honekin, orduan argi dau, plano politiko oso konkretu batetan kokatzen die inertzia horiek, eta nik uste dut, saretik
esaten dutenien, aurten bai ala bai, izan behar dela, 2017ko izan behar dela klak, ero nunbait inflexio puntu eta emoten da urtean, nik uste dut, kontziente direla, asko aurreratu dela, baina oraindik badirela inertzia horiek. Eta inertzia horiek apurtzea denon papera da, denon zeregina, argi dago. Eta konfiantzak gai honetan eta berreskuratzea denon, baina nik uste dut, hori behintzat diagnostiko hori egin behar dugula. Badira inertzia batzu ekiditzen dutena hori masibo izatea, lengunekoa oso jendetsu izan baldin bezan, masiboago egoteko aukerak ere badago, eta horretako apurtu behar ditugu inertziak. Eta nik uste dut, sare hain zuzen horretaz ari da batez ere fokoa jartzen. Eta nik uste dut, jarri behar dugula, eta jaso behar dugula oso ondo, saren emezua zentzu horretan, esaterakoan, badira baldintzak gizartean honekin aurre egiteko, eta baldintza horiek gauzatu behar dira, eta horretarako baditugu tresnak, eta tresna horiek izango di erabilgarri baldin eta inertzia horiek apurtzen baldin badugu, eta konkretuki esaten dute parlamentuak, Gasteizko parlamentuak, Madrilgo parlamentuak eta Iruñeko parlamentuak, eta horrek danok deitzen gaitu. Bai, orain manifestazioaren balorazio egin dutenean, aipatzen zuten, Joseba Azkarragak eta Begoatxak hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia dela, eta justu Iruña, Gasteiz eta Madrileko parlamentuei egiten zieten referentzia. Atzo gauean bertan, gurean gaurren izan genuen Begoatxa eta holaxe azaltzen zuen. Hombre, berez, erantzukizuna alderdi politiko horien beharko luke izan, ez? Azken finean, erantzukizun publiko bat daukate eta lehen esan dudana, ez? Azkenean giza eskubideak berezkoak dira eta ongi dago hiritarrek erreklamatzea, baina beraiek erantzukizun politikoa duten heinean, beraiek dira indarra efektibamente hori reklamatzeko. Eta ezin daiteke erantzukizun hori hiritarren gan jarri, ez? Aipatzen ari dira, azken egunetan lege proposamen bat egiteko aukera Espainiako Kongresuan. Aipatzen dute, 2017 urte erabakigarria izan litekela. Ez dakit zuek ikusten dezuen indar korrelazio hori, ikusten dezuen benetan badaudela baldintzak horrelako zerbait gertatzeko, kontuan izanik PSOEk segitzen duela izaten nolabaiteko giltza gehiengoak osatzerako orduan. Hori hori hemengo PSE ere hasi dela mugitzen pixka bat, gazta politikarekin. Nik uste behintzatan garbi, inoiz ez dioten zuen Idoia Mendiari, benetan honeak arri behar dira presoak, eta hori baldin bada azkenean zoen sortzen ari den iritzien, nik uste posible dela. Azkenean pentsatzen dut gauza biekin, bereiek esango dute, Podemos bat etorriko dela, zo ere bai, beste guztiak Ciudadanos eta PP kenduta, beste guztiek bat etorri daitezkeena onerako zeakin, alde batetik espetxe politikarekin eta beste alde batetik estatuak zerbait egin behar dutela behin betiko etaren kontua behar bezala izteko. Bi hori daude, hori dire intzutzen ere Eusko Jaurlaritza behin eta berriro eta Eusko Legebiltzarrea behin eta berriro Madrideri eskatzen ari zaiona, eta nik uste dut, PPk bere gehiengo absolutok galdu ondoren, posible da. Nik uste beharko da gero, interes politikoak eta nondik noa dijoa zen, eta momentu batean, zer jarrera hartuko duen, batez ere nik uste zoek. PP eta UPN salbu beste euskal alderdiek bai Nafarroan bai EAN bat egingo balute adierazpen batean, horrek eragingo luke presioa Espainiako gobernuarengan. Hori izango litzake nolabait klabea, mugiaraziko lukena. Espainiako gobernuan PSOE-eko giltza, eta ez da izango PSeko, Euskadiko PSOEk, ez da ukiko genien hor Andaluziako PSOE-deko indar guztiena, Kataluniakoek, eta PSOE da klabe, da giltza dekona hor kongresuan, hau aurrera emateko Podemosek bai, aurkeztu zaben pasan hastien uste, transferentzia Euskal Presoen espetxetako transferentzia eskatzeko, beraz, bateratzeko kontzentzu bat egon leike, baina PSOEk deko, eta tamalez ez da izango Euskadiko PSOEk eukiko daben indar guztia. Nik uste dut lortzen baldin badu kaletatik, kaletan ikusten den gehiengo islada hori lortzen baldin badu bintzat eukitzea bere islada instituzionala, politikoa, argi dauena alderdi sozialista nunbait mugitzen hasia dela eta Iñakik esan dauena ekin bat nator,
Idoia Mendiengandik entzun duguna manifestazio honen aurrien, oin 2 urte pentsazina zan. Bueno, horrek nunbait alderdi sozialistako idazkari orokorra izanik hemen erkidegoan, bueno, bada zeo zer, eta bintzat horrek marratzen dagoena da, bueno, panorama oso argi da, UPN, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, nik izango nuke diela momentu honetan mugi ezinak daudenak txokoratuta, dinote geldi, irmo postu batetan. Hombre, lortzen baldin badea artikulatzea gehiengo politikoak, behintzat, nunbait kaleko presioa bebai beste esparru instituzional eta politiko batzutara trasladatzen dutena, nik uste dut behintzat konponbide baten aurrien gero eta gertua egongo intxaskela. Ni ez nintzak ausartuko urtea ipintzen 2018 uda berria gustatuko litzaidake noski lehenbailen eta izatea, baina nik uste dut ariketa hori egin behar dela. Kaletik ja trasladatu behar da beste esparru batzutara. Soilik kalian ezin ja izan. Eta kaliak adierazten dauena da egon dauela eta egon badaudela baldintza politikoak, gehiengo politikoak artikulatzeko. Hauteskundeen aurretik Sarek egin zuen bilera sorta bat alderdiekin eta jakinarazi du dagoeneko beste bilera sorta bat egitekoa dela eta helaraziko dizuela alderdiei proposamen zehatz bat norabide honetan. Ikusiko dugu aurrerago jakingo dugu ziurenik zertan datzan, baina gai ez aldatuz, beste kontu bat ere jarri nahi nuke mahai gainean, izan ere ez dira gutxi izan munduan zehar Eliza Katolikoaren baitan ezagutu ditugun sexu abusu kasuak, baina oraingoan Euskal Herrian ere egon dela publiko eginda eta hautsak arrotu ditu horrek. Ez dakit zuek duela egun batzuk jakin genuen albistea Juan Cruz Mendizabal apaizaren sexu abusuen kasuena nola jaso duzuen? Ni nabil oraindik bilakaera batetan, ez? Hasi geran, aitortu behar dut, harritu nintzun, eta harritu nintzun nunbait positiboki, Elizatik bertotik ateratzia, ez? Claro, denbora pasata beste datu batzu agertzen ari dira, ez? Eta ikusten dugu Munilla berak, heldu diola kontuari, heldu diola era publiko batez, hainbat neurri jarri izan dituela, hautsa asko arrotu ditula batez ere Gipuzko aldien, eta, zentzu horretan, nunbait nik uste dut, balorazio positibo, erdi positibo indaitxekela, hainbeste urte Elizak ukatu egin dituen errealitateak eta ukatu egin dituen kasuak nolabait azaleatzen eta inkluso salatzeko deiak ere egiten ditu, eta nik uste dut hori ondo ikusi behar dela. Bestetik, jakin izan duguna ere, Munillak askota beleno batzekiela hau, eta izkutatu ere egin izan dauela. Orduan, horrek itzal batzu ere planteatzen ditu, gauza guzti honen aurrien. Eta, dinamika horretan, dialektika horretan, deseroso gaude. Nik uste dut, balorian ipini behar dela salaketa, balorian ipini behar dela salatu dutenen jarrera, baina askotabe haratago joan behar dugula honekin, eta nik uste dut jadala Elizatik haratago, kode penala, nik uste dut justizia zibilak ere parte hartu behar dugula historia guzti honetan, eta gizarteak lehenengo kasuan egin dugun bezala, violentzia matxistarekin eta egin dugun bezala, nik uste dut irmo eta ozenki berbain behar dagoela, eta kasu honetan danak apuntatzen dago Eliza Katolikoaren portaera, eta nik uste dut, inolako arazorik gabe salatu behar dugu bere jarrera, nahiz eta momentu honetan Munillak urraz batzu eta nik uste salatu behar dela Eliza Katolikoak guzti gai honekin konkretuki izan dauen portaera. Segituko dugu Eliza Katolikoaren portaera hori aztertzen, horri buruz hizketan, baina iragarkiei tarte labur bat egin ondoren izango da hori. Nikok aipatzen zuen iragarkien aurretik Juan Cruz Mendizabal apaizaren sexu abusuen kasuan gizartearen papera, Elizarena, Jose Ignacio Munilla berarena ere. Izan ere hori izan da eztabaida gaietako bat, berak aurretik ere 2 kasu ezagutzen zituen, duela hilabete batzuk jakinarazi zitzaizkionak, 2001 eta 2005 gertatutakoak, eta horiek ez zituen publiko egin, ez zituen justiziaren esku jarri, bere hitzetan hala eskatu zitzaiolako. Baina oraingoan 3. kasu honek azaldu zionean
berak publiko egiten ez bazuen, biktimak berak kontatuko zuela oraingoan egin du publiko. Hala ere asko izan dira goraipatu dutenak, bere jarrera transparentziaren aldekoa izan delakoan, eta oraingoan behintzat dei egin duelako, bai prentsa aurrean, bai elizan, jendeak kasu gehiago egon balitezke, konta ditzala, publiko egin ditzala, zakit nun kokatzen dezuen bere jarrera. Nik eren azaten dezu, nik ezin dezaket hori juzgatu, ez da? Iruditzen zate, horako kasuetan, zuk salaketa izaten duzunetik, azkenean pauso guztiek eman, eta Elizak bere prozeduraren bitartez, ia zigorra jarri bitartean, demora pasatzen dela, bai Elizan eta beste dozein epaitegietan, ez da? Nik ez dakit, ez nahiz gauza pentsatzeko benetan hor munigeneletik egon zen olako asmorik hori izkutatzeko, edo gehiago izan zen prozesu bukatu bitartean ibigizelako, edo izan zen salatzaileek ere nahi ez dutelako hori jakitea, eta hori ere batzutan bi gauza bien artean erabaki behar da, eta nik ez dakit beti erabakiak egokiak diren, baina erabaki behar da, ez da. Dana dela nik uste dut lehenengo Elizan honako gauza gertatu zitezkela, hori garbi dago. Eta hor azkenean non gertatzen diren kasu horiek, normalean adingabeak eta nagusiak alkargune batzuk izaten dituzten, eta hor impunidade batzuk egon ditezkenean, ez da? Eta hori ikusten baldin bada, nun gertatzen ari diren gaur egun gure gizartean, batez ere familian gertatzen dira, familietan gertatzen da, batez ere. Eta gero, gertatzen dira eskoletan, gertatzen dira kirol taldetan, holako, beti adingabeak eta zea, eta hor pixkat jarrera dominante batzuk gertatzen diren nagusien aldetik, ez da? Orduan, nik uste dut, pensatu ez ezkera, horrekin nik egizeteko txalatu behar da, eta oso gaizki dago, eta hori dana, baina kopuru aldetik ez dut uste hori keragarri ikatzeko modukoa da. Nik uste Gipuzkoan, keragarrizko ekaitz egon dela Juan Cruz hori oso ezagun ezalako. Ez zan oso ezagune bakarrik apaizen artean, eta Elizako jenden artean, baizik, eta gazte askoren artean zan ezaguna. Nik asko entzun ditut bi ideia, alde batetik ezaguna zela, bazuela irudi bat, eta horrek jende askori harridura eragin dio, baina era berean beste jende askok esan du, hori Elizan olakoak gertatu izan direla eta gertatzen direla Vox Populi dela. Eta badirudi askok oso barneratuta daukatela gertatzen ari dela edo gertatu izan dela, nahiz eta publiko ez den egin eta nahiz eta justiziak ez duen neurririk hartu. Pentsatzekoa da, olako taldetan egon ditezkela eta egongo direla. Azkenean olako gizarte eta elkarte perfektuk ez daude. Gertatuko da Elizaren barruan, gertatuko da eskola batzuetan, gertatuko da familia batzuetan, eta horrekin ez dut esaten ez dago laitxoin beharrik. Oin, Juan Cruz bera, esaten dut oso ezaguna zen Gipuzkoan, maila askotan, eta ni uste horrek, oindik keiz gehiago eragin duela, ez da? Baina, nik uste dut salatzea, jende jakitea Elizak neurrik hartu dituen, zer kasuk izan diren, eta hori da, nik uste oso positibo dela, ez dakit munilaren alde jarri behar da, ez dakit zekin alde egon behar da, baina Elizan olako gauza gertatu baldin badie, eta ezagutzen baldin badie, aditzera eman behar direla, eta zigorrak behar bezala jarri behar die, eta barkamenak eskatu behar die, eta hori gertatu ez dedin neurrik hartu behar die. Aztertzeko izango da, hori, gertatu denean ere nola jokatu izan den, ezagutu dugun hirugarren kasu hori Berria egunkarian Alberto Barandiaranek egindako elkarrizketa baten bidez ezagutu genuen, eta hor testigantza irakurri ahal izan zenuten, baina gaur egun gizona den honek bere garaian aurra zenak aipatzen zuen bere garaian berak salatu egin zuela udaleku batzuetan jasan zuen eraso hori, eta berak inguruan zeuden apaizei eta monitorei esan egin ziela gertatu zena, ezta?
baliteke halakoak ere gertatu izana, ezta? Salatu bai, baina impunitatea alde batetik, gehiagizko konfiantza kaso bestetik. Ikusi zen duten ETB-ek egin zuen mesa de redakzioa, edolako programa bat, gaztelera zen. Eta horre olako kasuk agertzen ziren, eta horre uste Donostin, baina jende nagusie eta pixka bat sendatzen ari zan programa batean zaude eta azartu ziren kamarak. Eta han 3-4 personak itzin zuten, batzuk ageri, beste batzutan eskutuan. Eta kasu guztietan arazoak sortu zitzazkien familian. Eta familian batzutan aitaren aldetik. Eta batzutan persona horiek salatu egin zituzten bere kasuan amaren gana. Eta amak ez ziren kasurik egin. Eta toki horiek, familietan ere bai, eta ze horietan oso toki itxia die, eta idiki behar die, baina zenet arazok hortan daude. Azkenen impunitatea eta txistasuna eta bildurrak eta hain handiek izango ziren gai hartan, eta haindik izango diren, batzutan hori, ume gizajo haiek salatu nahi eta inor kasurik ezakin. Elizan egondako eraso sexualak ez dira gaurkoak, da geriko sekretuak die. Beti entzun izan dugu, apaiz batek edo beste batek edo horrek beti egon die eta Euskal Herrian ez da kasu bakarra. Gazteluetan bebai, Gaztelu eta eskolan hor lehioan bebai, iaz agertu zen bebai beste mutiko bat salatu zutena, salatu zuen bere maizua eta ban. Eta lehen egondako Ratzinger papa jaso zuen bere aitaren gutuna eta absolbitu zuen maizua. Ordana eskutatzen da, ordana hori impunitatea dago, eta azkenien nikorekin bat natorra azkenien ezin dela zuzen bide kanonikoarekin bakarrik hau epaitu. Hau kode penala behar dago, azkenien minduta eta min gehiago jasotzen da bena umiek die. Eta horreik eratzen jaki esan mindurak eta traumak eta betirako die. Kalera basoiez, kalera sozen bakoitzean. Eta egiten dozu berba, mogoan monjekin ezain beste. Baina paisaekin egon diezen pertsonak eta klasietan eta beti kasuren bat etzuten dozu. Apaizen artean eta ardetek azorik ezagutu, Hola, zuzen, nire inguruan, esaten dela, nire inguruan... Nik ezagutzen dut, Ipatzen zinone, post-populi izatiak ez duzetako balio, baldin eta salaketarik ez badau, ero bestetik ez talitzen bada. Eta, karo, nik uste kasu hauetan, salaketak egon badira, eta egon izan badira, eta kasu honetan ikusi dugu, zelan salatu izan dira, eta gero, inba denbora pasata gero, enteratu izan gara, eta baina, salaketek horma baten kontra egiten baldin bada, orduan geratzen da, bost populi eta bost populi azkenin bihurtzen da zurrumurro, eta nik uste dut hori izan da fortena. Eta horregatik hasieran esaten, baloreen ipini behar da bintzat, momentu eta Eleizak hartu dauen jarrera. Eta inkluso, lehengunien munilak, ez dakit, homilia, prentsa horre bat egin zuena, dana Max Mix bat izan zena, behintzat hori nik uste dut balorien jarri behar dela, baina horrek ez dukentzen, orain arte, lehen esan duten moduen, jarrera bat egon dela guzti hori estaltzen, guzti hori ukatzen, ez? Eta gau, lehengunean barentzun nionien munilari, ezin jala egin, leña al árbol caído, el que esté libre de culpa, que tiene la primera piedra, hori ez dut oso ondo ulertzen, jarrea diez eta nahaztia kontu guztiz kristaua dienak eta fedunak eta evangelikoak eta nahaztia justizia arruntarekin, horretik, terreno horretan sartu zanean, berri esanen, faltada ondinoko zeo zer ez da, baina, nik uste dut, behintzat, kontziente izan behar dugula, hau, ez dela bat ere ohikoa, Eleizan gandik hau ikustia, portaera hor, lako salaketa, lako jarrerak, nik uste dut zer ikusi handia izango dauela Aita Francisco Aite Santoaren jarrera bera, eta nik uste dut lehenengo urratxa berak eman izan ditula, eta behintzat badirudi bere magisterio hori zabaltzen ari dela, baina hemen asko dagoela itxeko, eta asko dagoela itxeke,
Juan Cruz Mendizabalen hipokresia, ez tekiz ikusen duten elkarrizketa Goiena telebistan edo olako edabide baten. Zuren bati buruz galdetuta. Bai, ekarri dotanen, berak, literalki erakurriko, eske gelditu nintzen olako harrituta da hipokresia, erakurritzen zaben hipokresia. Elizak ez duela behar, Elizak ez du behar bezala abordatu. Ez dakit Euskal Herrian guk horrelakoak ez baititugu ezagutzen, baina Ameriketako estatu batzuetan saiatu ziren arazoa diruz konpontzen. Hau berak esan zaben, iaz egon dela urte bi, eta berak egon zan salatuta eta holako karguekin. Eske da, impunitatea, hipokresia, ez dakizen bat kalifikatibo gehiago honi deskribatzeko. Eta esan behar da gutxienez lehenengo bi kasuak berak ere aitortuak dituela. Esan edute. Bai, aita santua aipatu duzu eta Munillaren jarrera aldaketa hori. Izan liteke etorkizunean Euskal Elizak hartu dezaken jarrera? Edo ikusten duzu hor bentan jarrera aldaketa bat? Goitik iritsitako doktrina bat? Gogorrago hartuko dutela. Bai. Gaur egun jerarkian dauden personen artean itxiena Munilla bera izango zen. Eta hori, hala ere, aritu baldin bada, nik uste beste arratzo gehiagorekin. Nik uste gertuago dagoela jarrera horietatik Munilla egon zitekeen baino. Baten batek analizatu izan du, Juan Cruz Mendizabal izan zela duela pare bat urte Munillaren kontra oso kritiko izan zen paizoietako bat. Ez dute duen horrek ere zerikusia izan Munillaren jarrera irmo horretan. Juan Cruzek sinatu zuen, apaitza asko sinatu zuten bezala Munillaren kontrako eskutitza. Gero Munillak izendatu zuen bikario general, bere aldameneko izendatu zuen Munillak. Hor bi momentu daude horrek intrigak ipintzea mai gainean, eta nik uste dut, hemen dagoetzela elementu objektiboak oso ondo analizatzeko, eta nik ez dut uste bide horretatik inora goia zenik, ez da, espada azalpen bat emoteko, baina azalpen horrek ez gara matza inora, nik uste dut intriga horiekin ez goia zeloina, nik uste dut hemen dago zera gauza sakonagoak, ez da, Elizak berak izan dituen privilegioak bere justizia propioa garatu alizateko, eta hor dira gauza batzu, bai, benetan ez da bai da gai egon behar dutenak, eta momentu honetan agertu izan direnak, ez? Jende asko igual etzekien, hori justizia kanonikoa eta bazegoela, eta bueno, eta hori. Bueno, antza konkordatuak eta konkordatuak baimentzen dauela hori eta... Esan da bia bakarrik epatuko da biela zuzenbide kanonikotik. Hor fiskala, baina esku esartu dauelako, bera. Fiskalak ofizioz. Esme horiek Tokio bietan salakaterek oinde egin gabe dutelako. Salaketarik ez badago, orduan edo fiskalak egiten du bere kabuz, edo bestela salaketarik gabe. Baina hori fiskalak ofizioz hartu dauelako, baina bestela bakarrik egingo zen Elizako peiketa. Persona horiek, abuso jasan dituzten persona horiek, salatzen baldin mote por lo penalo, ze penalea jongo zen, hori garbi dago. Bi horiek behintzat ez dute jarri nahi izan salaketa hori. Orain ere epaiketan... Hori beste kontua da. Hori beste kontua da. Justizia zibilera segurazko preskripzioa izarriko da, hori da horren txarrena. Edo preskribitzen dutela, baina gumi horiek adingabeak direla urte batzu bai. Adin nagusikoak izan arte, orduan hasten dela neurtzen denborea, eta orduan horrekin nola dagoen, hori ez da jarraitu. Nik uste dut morbo gehiagi dagoela, morbo gehiagi egondela, ondo egonda notizia eta hori, eta zea, ez da baina gero, batzutan periodiko badirudi bere garaian el kaso, edo horrek Esanguratsua dena da, publiko egin direla hainbat kasu, zoritxarrez gehiago egon balira hauek ireki lezakete bide bat jende gehiagok salaketa jartzeko, eta izan liteke, akaso eredu, aurrerago ere, Elizak jarrera hau mantenduko balu,
Euskal Herriko Elizaren label bat jauzi dala, ez? Bai, nik uste dut Euskal Herriko Eliza euski dau label bat olako gauzak gertatzen direnak eta bueno, nik uste dut honek ekarriko dauela, zer esana eta ekarriko dauela. Nik uste dut behintzat amendik aurrera ezagutuko dugula kaso gehiago, zoritxarrez, baina nik uste zurrumurretatik egiara pasoko direla. Kasuak, segurazko honek animatuko dauela jendia benetan gertatutakoa. Saioa amaitu aurretik, Patxi Lopezen hautagaitza, datozen PSOE-ren primarioetarako hautagaitza ere aipatu nahi nuke, izan ere, aurreratu egin da Susana Díaz eta Pedro Sánchezi, asko ezustean harrapatu ditu, hainbatek barnera begirako mezu bezala hartu dute bere hautagaitza hori, zauriak sendatzeko aukera bezala, aipatzen da 3. bide bat ordezkatzen ote duen edo ez. Nola baloratu duzu zuek, neskutz? Niri ez eta guztetan nolan barne prozesuetan sartziez, gu geurien gauz, da nahiko prozesu luzie da. Baina, Patxi López badauen gestora, odo dauen PSOE dauen moduen ikusita, badauka nahiko esperientzia PPrekin akordioak lortzeko. Bera lehendakari izan zen, PPrekin akordioak egin ostien. Beraz, eta gainera dauen PSOE dauen moduen, ez dakit noraino, edo zer egin laiken Patxi Lópezek, ze ikusi doguz, ez zuzendaritzak, ez militanteak, PSOEn agintzen dauena enpresarioak eta Felipe González onino da. Ikusiko dugu zelako bidie daukan eta zelako bideratzen godan hau. Felipe González aipatzen duzu eta askorentzat Patxi Lópezek ordezkatzen du Rubalcabaren hautagaia edo ez nolabait jarraituko luke Felipe González eta batzuen hildo hori. Hori dago ikusteko, ez da, talde batekoa dena ez. Hori da, edo 3. bide bat ote den. Berak ere zuargi posizionatu bere gura, ez da? Norekin zegoen Patxi, Pedro Sánchez hasi zenean zerbait egin nahien eta paktuk egin nahien, eta nor proposatu zion Patxiri kongresuko buru izateko. Bazirudin talde baten zegoela. Zer gertatu zen? Gero gauza gaizki juntzirenean, zein izan zen kongresuan, kiden artean, Sánchezen kontra izin zuen lehenengoa. Patxi López. Gero, kendu zutenean, zeinek esan zuen bera zala hautagaia izango. Gero, hor, sozialista batzu bildu izan dira Madriden Pedro Sánchezen kandidatura hori horrela eramateko. Zein ez da joan? Patxi López, baita ere hemengo Idoia Mendia eta bar. Hor zer arian gertatzen, nik uste garbi dagoela hor, talde horretan batzuk alde egin dutela. Orduan, horiek die la tercera vía. Nik uste, una tercera vía egin behar dela lagunak galdu gabe. Bestela laguna galtzen mali duzu eta bestea lagunak ezpadi ez eta ez 3. bide egin dezakegun. Eta nik uste Patxi Lópezek momentu honetan lehen zituen lagun horiek, hemengoak Euskadikoak kenduta, nik uste bidian utzi ditula. Beste odon erortza eta horiek. Publikoki babestu dutenak ez da? Nik uste Patxi Lópezek probetxatu dagoela inpaz bat, kongresua eta kongresu federala eta iragarritza dagoenien eta primariak iragarritza dienien eta, bueno, segurazko Susana Díazek nahikoa duko, Andaluzian dukon marea zuria egin eta ontxe kalien dagozela eta ez da erreza presidente, ez dugu nahaztu, Susana Díaz presidentia da, Andaluziako presidentia, Andaluziako alderdi sozialistaren presidentia, eta ez da erreza izango Madrilerako bere hautagaitza hori ontinoko prestetia, eta segurazko Susana Díazek eukingo zuen beste epe batzukin, kontatuko zuen beste epe batzukin. Eta nik uste Patxi Lópezek probetxatu dauela hueko hori, Pedro Sánchez ontinoko isilik dago, Susana Díazek
nik uste, inok ez duela aukatzen presentatuko nik, baina Zuzenariak beste egutegi batekin jokatzen zuela, eta berak jo daule lehenengo kolpia. Momentuz argi dauena da, Pedro Sánchezen aldekoak gero el frente del no esaten dutena, ez da? No es no eta Rajoyekin eta Alderdi Popularrai inolaz ere boska emotiaren alde ez da abstentzioekin ere zutenek, desde luego Patxi López beste aldean jartzen dute. Orduan nik uste dut Patxi López momentu honetan berak esan ukatu zuen hirugarren bidea dauenik, baina nik uste dut inok aurkeztekotan, izatekotan hirugarren bide bat, berai gustatuko litzaioke, ez dut uste ere danik, nik uste dut, berak arrantza, kaina bera bota doa, berze arrantzatzen dauen, baina oraindik 3-4 hilabete luze dagoz, eta nik desde luego, personalki nik ez dut uste, Patxi Lópezek inolaz ere ordezkatzen dauenin PSOE berri bat, inolaz ere ez duenik ordezkatzen berak aldarrikatzen duen sozialismo berri hori eta betiko sozialismo hori, eta desde luego, nik uste dut gehiago bere buruari begirako mugimendu egin dauela, eta oso indar gutxikin agertu da, bere Amingo Federazioa, baina ez du lagundu momentu honetan, eta Oskar López eta elementu batzu eta, baina benetan indarra dago Andaluzian, dago Katalunia, badao beste toki batzutan, eta oraindik horrek ez die mugitu ere. Interesez segituko dugu. Espainia mailan, bai PSOEn, bai Podemosen, alderdien baitan egon litezkeen aldaketei, Frantzian ere, ezkerraren baitan primarioetan gertatu litekenari ere begiratuko diogu. Eta datorren asteak utziko dizkigun kontuak errepasatu, analizatu eta eztabaidatuko ditugu. Gaurkoan asko eskertzen dizuet, gurean egon izana, gaur ekarri dizkizuedan kontuak, mahai gainean jarri dizkizuedanak komentatzen. Niko, Neskutz eta Iñaki. Eta zuek badakizue, datorren astean, asteartero bezala, hementxe izango gaituzuela, esatea libren.